Bueno, ariketa honetan eskatzen digutena da, hasteko ematen digute elementu bat, bere ikurrarekin eta bere zenbaki atomikoarekin, ondoren idatzi behar dugu elementu horren izena, gero kalkulatu beharko dugu elementu horrek zenbat balentzi elektroiak dituen, hau da, balentzi mailan zenbat elektroi dituen, azkenen maila energetikoan, eta hori ikusita eta zortzikotaren araua erabilita jakin beharko dugu zenbat elektroi hartzen dituen edo zenbat galtzen dituen. Eta behin hori eginda, geratzen zaigunaren ioiaren karra kalkulatuko du. Hasiko gara beriliarekin, modurik errezenean, eta bien modutan egin dezakezuen. Bai konfigurazio elektronikoa eginez, edo taula periodikoan begiratzen zuzenean. Lehenengoan behintzat egingo dut bi moduetan, eta gero jartik aurrera taula periodikoa erabiliko dut. Beraz, berilioa. Lehenik eta behin idatziko dugu, ari gara esaten ja, elementua da berilio, idazten dugu, berilio. Balentzi elektroia kalkulatzeko, ikasi dugunez, azkenan egin behar duguna da berilioa, kontuz, astu zait, agartzea, berilioa, oso da. Badakigu Z berdin lau dela. Beraz, konfigurazio elektronikoa kalkulatzeko, ekarriko dut orain gogora zein den molerren diagrama, hemendik daukagula, hementxe daukagun molerren diagrama, hau da molerren diagrama. Hornek adierazten dugu elektroiak zein maila energetikotan joaten diren kokatzen, azten gara gezia horrela doa, azten gara lehenengo elektroiak kokatzen dira, gero hor, bat esan nahi du zein den maila energetikoa, S zein den orbitala, eta goiko zenbakia da orbital bakoitzean zenbat elektroi sartzen dira. Ados. Kasu honetan Z berdin lau, lehenengo bi elektroiak joango dira bat S bira, ja hau egin dugu, orain hemetik hasten gara, eta bi S bi. Orain batu behar ditugu, hemen goian agertzen diren zenbakiak, hemen bi eta hemen bi. Bi, lau, beraz ja heldu gara gure zenbaki atomikora. Beraz konfigurazio elektronikoa ja bukatuta daukagu. Behin konfigurazio elektronikoa daukagunean, egin behar duguna, itziko dut molerren diagrama, borratuko dut hemen ditudan gauza hauek. Zelan jakingo dugun zeintzu diren balentzi elektroiak. Aurretik jakin behar dugu zein den balentzi maila. Balentzi maila izango da kanpoko maila energetikoa. Hau da, zenbaki hauen artean zein den handiena. Ikusten dugunez, kasu honetan, bi izango da. Beraz, balentzi maila esan nahi du bi. Horrek esan nahi du nukleoaren inguruan bi maila energetiko ezberdin aurkituko ditugula. Eta, maila energetiko horretan zenbat elektroia agertzen dira? Bi elektroi. Beraz, balentzi elektroiak, hau da, balentzi maila dauden elektroiak, bi izango dira. Beraz, hemen handituko dugu berriz ere, guztia batera jartzen dugu. Jarriko dugu horrela, gero bueltatuko gara bestera. Hemen, balentzi elektroiak bi izango dira. Ados. Zortzikotaren araua. Zortzikotaren araua oso modu errez edo simple batean, zezkenean ez da horrela gertatzen dela, baina ez ligatzeko zortzikotaren araua esaten diguna da, depende zenbat balentzi elektroiak ditugun, joango garela zortzi balentzi elektroi izatera edo 0 izatera. Hau da, baldin baditugu bat, bi, hiru edo lau balentzi elektroiak 0 izatera joko du. Azkenean errezago egiten zaiolako ematea asko hartzea baino. Eta aldiz, dauzkagunean 5, 6, 7, eta baita ere lau bietarako balio delako 8 izatera joango da. Hau da, behiratu behar dugu zeintzu diren gure balentzi elektroiak, hemen ateratzen ari ditugunak, eta depende zein zenbaki den, depende zenbat balentzi elektroi ditugun, erabakiko dugu elektroiek emango dituen edo hartuko dituen. Kasu honetan, bi daukagu. Beraz, bitik 0ra errezago da joatea, bitik 8ra baino. Beraz egingo duenak, izango da, bi elektroi hoiek galduko ditu. Bi elektroi galduko ditu. Eta zenbat hartuko ditu, hartzea da azkenean 8ra joatea, eta galtzea da 0ra joatea. Kasu honetan, 0ra joaten garenez bakarrik galtzen ditugu, ez ditugu hartzen. Beraz, kasu honetan, elektroiak hartu 0. Ze gertatzen da? Gertatzen dena da, dituko dugu hau, gertatzen dena da, gure berilioak, berilioa hasiera neutroa dena, bi elektroi galtzen dituenean, zerbait negatiboa dena galtzen duzunean, positiboagoa geratuko zara. Beraz, bi elektroi galtzerakoan, berilioaren
ioiaren karga izango da plus bi. Vale? Eta hau da azken finean egiten joan barko garena. Baina, esan dizudanez, alde batetik egin dezakezue edo bai konfigurazio elektronikoa eginez, berilaren kasuan egin duan bezala, edo zuzenean taula periodikoa erabiltzen. Hurrengoetan ikusiko dugu zelan egiten dugun taula periodikoa erabiltzen. Borratuko dut interesatzen ez zaiguna. Eta orain jarriko dugu taula periodiko bat interneten erraz aurkitu dezakezuena. Vale? Hemen agertzen dira guztiak. Vale. Orain egingo dugun kasua izango da sufrea. Sufrea 16. Behiratzen baldin bauzue taula periodikoan, sufrea hemen daukagu kokatuta. Sufrea, jarriko du beste kolore batekin errazago ikusteko. Hemen daukagu sufrea. Taula periodikoa ondo ikasi baldin bauzue, jakingo duzue, vale. Talde hauek horrelak deitzen direla, hau izango da P1, hau da P2, hau da P3, hau da P4, hau da P5, eta hau da P6. Hau da S1, hau S2, eta hemengoak gehiengoak dira D. D1, D2, D2, D3, horiek momentuz ez gaituzte arduratzen. Beraz, fijatzen baldin bazarete, azkenean hemen daukagu sufrea. Egiten baldin bauzue konfigurazio elektronikoarekin modu errazago batean behitu. Hemen daudenak bere balentzia elektroiak beti dira 8. Hemen daudenak beti dira 7. Hemen daudenak beti dira 6. Hemen 4, hemen 3, hemen 2, hemen 1, hemen 2, eta hemen 3. Vale? Jarriko dugu zenbakiekin eta puntatu alduzue zuen taula periodikoan eta horrela daukazu beti. Hemen balentzia elektroi bat. Hemen 2 balentzia elektroi. Hemen 3. Hemen 4. Hemen 5. Hemen 6. Hemen 7. Eta hemen 8. Beraz, kasunetan, sufraren kasuan, behiratzen baldin badugu, sufraren kasuan, izango genituzke 6 balentzia elektroi. Txikituko dugu hau hemen idatzia izateko. Beraz, sufreak ditu 6 balentzia elektroi. Horretaz, idatziko dugu berizena, sufrea. Vale. Eta lehen komentatu duguna. Azkenean, 6 baldin baditugu, 6 izango da errezago. 6 hauetatik 7 8 izatera joatea edo 6 bat galdu, beste bat, eta gero horra arteltzea. Askoz errezago egingo zaio, 2 irabaztea, 2 elektroi irabaztea, azkenean elektroi bat irabazten duzunean mugitzen zara taula periodikoan bat eskumara, ez da guzti zuzena horiz, azkenean zenbaki atomikoa protoiko burua da, baina modu bat indikatzeko da, elektroiak irabazterakoan mugitzen zarela eskumara, eta azkenean saiatzen zarela beti ona heltzen. Gas gelduen zutabera. Beraz, sufrak egingo duena da, 2 elektroi irabazi horra joan alizateko. Beraz, egingo duena da, 2 elektroi hartu, ez du nilako elektroirik galduko, hartzen balen baituz ez dituzu galtzen. Eta, kasu honetan, 2 elektroi hartzen dituenez, negatiboago izango da, -2 hain zuzen ere. Besteak, azkarrago egin ala izango ditugu. Behiatzen baldin badugu, orain, rubidioa daukagu. Urrengoa rubidioa da. Idatzuko dugu izena nik eta behin. Rubidioa. Rubidioa bilatu behar duzue taula periodikoan, rubidioa metal bat da. Eta rubidioa aurkitzen dugu hementxe. 37. Esan dugunez, hemen daudenak, taula, zutabe guztia, S batrekin bukatzen dute eta balentzia elektroi bakarra daukate. Beraz, balentzia elektroiak bakarra. Bakarra baldin badaukate, errazago egingo zaio hori ematea beste 7 hartzea baino. Beraz, egingo dutena izango da, ez dut elektroirik emango, hartuko dute bat, eta bat hartzen dutenez, bat hartu ez, bat galduko dutenez, zerbait negatiboa galtzen duzunean, positiboagoa geratzen zara. Eta orain, egingo duena da, azkarrago bukatu beste hauek, selenioaren kasuan ikusiko dugun dagoen selenioa sufrearen oso antzekoa da, beraz,
hemetik aterako zaiguna oso berdintsua izango da, selenioa idazten dugu, selenioa sufraren zutabe berdinan dagoenez, bere balentzia elektriko kopurua berdina izango da. Oda, zutabe bakoitzean dauden elementu guztiak balentzia elektriko kopuru berdina izango dute. Beraz, sufreak bezala errezago bi hartuko ditu, parkatu erratu naiz, sufraren berdina denez, 6 ditu, eta errezago ingo duen izango da bi hartzea, bat ere galtzeaz baino. Eta beraz, bi hartzen dituenez, -2 geratuko zaigu. Eta azkenengo biekin, estainua hemen daukagu, estainua ikasten dugunez hemen daukagu lau balentzia elektroi dituela, eta hau izango da, salbuespen bezalako bat, zergaitik. Lau dituzuenean zer da errezago, 8ra heltzea edo 0ra heltzea baino. Estainua idatziko dugu, estainua, lau ditu. Beraz, lau hartu alditu edo lau galdu alditu. Eta depende lau hartzen dituen edo galtzen dituen, plus lau garatuko zailo. Eta azkenean, kriptona gas geldo bat da, eta hemen agertzen zaigu. Esan dugu, hauek, 8 daukatela balentzia elektroi bezala, ezta? Vale, ja, taula periodikoa itzi dezaket. Bueno, ez dut itziko bazpa ere. Vale. Eta, esan dugunez, kriptona idatziko dugu, kriptona, balentzia elektriko kopurua 8 izango da, eta 8 dituzuenean ja bete duzu zure helburua, beraz ez duzu ez galdu, ez irabazi behar. 8rekin ez duzu elektroiak hartzen, ez da galdu ere. Beraz, ioiaren karga berdin izango da. Kriptona ez ditu elektroiak eman edo irabazten. Beraz, horrela geratuko zen ariketa.